Energia komunidadiak. Zer dira energia komunidadiak? Europako zuzentarauek esaten daue, dela 4 eta 5 urte definitu ziren zuzentarau batzutan, entidade juridikoa batzuk diala, berez elkarte edo kooperatiba bat izan behar dira, irabazi osmori barikuak. Energian inguruan aktibitateak itxeko, printzipioz energia berriztagarrien inguruan, baina ez bakarrik sorkuntza, ez bakarrik fotovoltaikua, hidraulika, eolika, biomasa, ez bakarrik argindarra, berue, ez bakarrik sorkuntza, efizientzia, murrizketa, birgaitzie, mugikortasuna, edonolako energian inguruko aktibitateak itxeko, bertako bazkiri eta bertako biztanliei, onura sozio, ekonomiko eta ingurumenekoak emateko. Sozialak kohesioa sortzeko, sozialak inklusioa lantzeko, ekonomikoak aurrezpenak ekartzeko, baina aldi berean bertako ekonomia bultzatzeko, bertako baliabideekin bertako beharrei erantzuteko, eta ingurumenekoak berriztagarriekin gaur eguneko energia fosilekin, erregai fosilik ordezkatzen baldin badugu, kanpotik etorten dien energia nuklear eta energia zikin horrei bertako energia garbi eta berriztagarriekin erantzuten baldin batzau, ingurumeneko onurak emango dutzilako. Beraz, hori da, herritarrak, elkartiak, entidade juridikoak, entidade publikoak, entidade pribauak, danok elkarrekin, printzipioz herri baten bueltan edo baiara baten bueltan elkartu eta bertako baliabideekin, bertako beharrei erantzuteko egitasmoa da.